Doltsu bat legez kudeatuz mundua. Yes, we can put it, menpeko izan zioen guztiak. Nina, umezurtzak, batxatzaie, barreak. Osaba zamek izala luzea. Lurrerean lapurren arrean gaien dudaden lurra usatuz adoreak kauboientzat ere ikutsak direlako prest horra gure garrasia go home amaitu da horra gure garrasia go home amaitu da. Basamortua mendilerro zetan lurrari etxuzu zirien estandaz itxaropena loratzen da borrokan itxaropena loratzen da borrokan itxaropena loratzen da borrokan.